uste dut lehenik eta behin kazetari batek eduki behar dula munduagatik interesa. Hori da baldintza bat. Ez da nahikoa, zer gero jakin behar da hori transmititzen, eta horretarako badaude perfil desberdinak, badaude hobetu idazten dutenak, kameraren aurrean hobeto moldatzen direnak, edo mikrofono batekin hobeto egiten dutenak. Baina iruditzen zait, lehenik eta behin kazetari batek eduki behar dula munduagatik eta munduan gertatzen diren gauzengatik interesa. Hori da nire ustez lehenengo baldintza. Iruditzen zait ere, eduki behar dula interes berezi bat zerbaitengatik. Eta eutxi behar diola bere pasioei. Nik uste dut lanbide hau ezin dela ulertu pasiori gabe. Eta horrekin batea iruditzen zait, daudela beste gauza batzuk lanarekin hobetu daitezkenak. Eta hor daude batez ere, alde batetik baliabide teknologiko berriak erabiltzeko nik uste dut demostratuta dagoena da, gure sorpresarako kazetaritza tradizionalean onak direnak kapazagoak dira ere forma berri horietara egokitzen, hain zuzen ere daukatelako lehenengo baldintza hori, munduagatik interesa eta kapazak direlako benetan pasio hori transmititu nahi dutelako. Iruditzen zait hori dela eta gero ere lan handia egin behar da. Lan handia egin behar da, agenda bat egin behar da, asko irakurri egin behar da, asko idatzin behar da, estiloan irabazi egin behar da, eta orduan iruditzen zait gauza horiek gehiago direla trebatu egiten direnak. Ziur asko, abia puntu desberdin batetik abiatzen gara bakoitza, ez? Alegia egongo dira jatorriz ondo idazten dutenak edo ondo moldatzen direnak kamarekin, baina iruditzen zait hori parte hortan gehiago trebatu daiteke lan horbait, baina bestea pasioarena eta munduagatik interesa hori iruditzen zait dela derrigorrezkoa.